Ba, ni naz Maria Eriz, eta naz San Beatorreko debatxebiko ikasle bat. Eta gaur goizian, bat hori jaku Aitor Lizaran, batera baberri bazara batzordiana. Eta gaur gara, ba, jatxe gara gure klasea lehen gorduan, eta xeri gara, hor, klase bat, eh? Eta pila bat aldeka, eta gaur gara baitz egiten ikastolan zorrera, zegatik sortu zen, eta olako gauzak. Eta gero, ba, berak esplika duzku mazo menos dana, eta esan duzku, ba, india bela batzorde bat ikasle osatuta. Eta, ba, gara okitza tipiko dela batzorde bat, debatxe batetik, debatxe laura bitartian. Eta orduan, batzorde hori, juntauko dela, denpora zehatzaten behin, ba, jaiak eta hola, korrika, talako gauzak, ba, antolatzeko. Eta aparte, ba, gongo di, irtera batzu batzorde hortatik, eta, ba, hori, eta gero baiz, kontuatu gara dakigula asko zuen gehiago ikastola buruz, eta asko kostau da laitia, eta asko tango horren ez gara konturatzen, eta ba hori, ikastola laitia hori merezi izan dagoela, eta ba, lan asko motan dagoela.